Egunon. Egunon. Inaldezu gorkua. Ez, zonta ere goiat. Xiko. Maki armada. Zazpikoa. Tontan tortilla ez dut ingo. Segitak. Lau. Poliki. Oso ondo, Bodru! Egunean behiniko erregea! Bueno, apa bizia. Ez dizko amets bat! Zazpigoa! Zago gaizki. Norza. Bos, nahiko ondo. Bueno, 6 bat. Ez da bentsako. Euskari ez da urtien behineko kontua.